Hasiera baten, bai soizena nahi dugu emon, nahi pasan hasi, jena matuzpixan, iez gari lagun bat, zeniren bat, zenire bat, iez indarien egun eixan zan, eta nian bixan, matzen bixan, igorren nahi zan gora. Orduan, amen dixek, mire soizon, bezarkadak eta danak, hausiena zuzpatzen, nazkerrik asko barriro, etor nozen hau. Hone, atxilotu, idondola urteriko atxilotu, ni inguruko atxilik, bai, perra ingura, nare bat. Kaixo, eta urterri guztio. Bi urte igaro dira, Ibon Iparragirre. Xeber Uribe, Asier Badiola, Zunbeltz Berialauneta, Urtza Alkorta, Igor Martin, eta Olaitz Lema Ondarruko herritarrak, ertzainek atxilotu eta jazarri zituztenetik. Atxiloketa batzuk goizaldeko ordu txikitan egin ziren, beste batzuk egun sentiz, denak denetara biolentzia zantzu garbiekin. Baina hau hasia besterik etzen izan. Rodolfo Ares barne zaiburuak, zuzendutako indar polizial horren eskuetan inkomunikatuta egon ziren egun luze horietan. Torturak pairatu izana salatu zuten auziperatu guztiek. Gainera, horietako bi erietxera eraman behar izan zituzten. Kolpeak, irainak, mehatxuak, postura dezerosoak eta gogorretan egotea bezalako erasoak sufritu zituzten. Bezeren batzuk aldiz, sustantzia arraro bat diren zera behartuak izan ziren. Beraien osasuna eta burua, arriskuan jarriz. Eta hau guztia nahikoa ez eta, Ares jaunak Alfonso Zenun auzipetuen abokatua dena salatu eta epaitegietara eraman du. Zein da arrazoia? Bada orain aitortutako tortura guztiak salatzea. Bere aburuz hori ez baitzen gertatu. Protokoloa bete omen zuten eta hori froga ezina da. Honen guztiaren harira, Arartekoak atxiloaldiko bideo grabaketak eskatu zituen torturarik etzela izan argi usteko. Eta barne sailburuak baietz, ez eizegoen horrezarako arazorik. Baina egun gutxiren ondoren, arazoak bai, egon bazeuden. Bideoak desagertu edo ez baitzeuden eskuragarri. Zer zegoen eskutatu beharra da protokoloa bete bazuten? Eta hala eta guztiz ere, eurek dira salaketa jarri dutena. Eurek direnean probarik ez dutena, agiri ziren tortura zantzu garbia eskutatzeko. 5 eta 8 egun bitartean eduki zituzten inkomunikatua. Beraien, zendiaren eta lagunen sufrimendurako. Guztiok ikusi genuen zer nolako lan mediatikoa burutu zuten gure herriaren kontra. Nola militarizatu zizkiguten kaleak. Nola iraintzen eta mehatxatzen zuten. Lasai-lasai etxera bidean zijuan jendea. Karga polizialak eta jipoiak eguneroko ogia bilakatu ziren Ondarroa egun beltz horietan. Bi urte igaro dira eta laizter da epaiketa. Eta bien bitartean, prebentiboki kartzelan, beste bi urteko prorroga deritzona onartuta. Eta hau guzti hau kontuan izan da, beraien salaketa oinarri bakarra, torturapean ateratako testigantzak direla. Baina horrek oraindik balio du Europa aurreratua deritzon lurralde honetan, demokraziaren izenean hain zuzen. Orotara, ia, 120 urteko zigor eskaera luzatu berri du Auzitegi Nazionaleko Fiskaltzak. Egoera honetan guztia, tortura izan dela da, argi geratu den proba bakarra. Hau guztia, epaiketa politiko, mediatiko bortitza dela deritzogu, eta gure indar guztiekin salatzen dugu. Gaur egun, ateak zabalik dauzkan bake biderako prozesu honetan, nolatan eman aldira honelako epaiak, nolatan babesten eta argi detzen dira tortura prozedurak, ez gara geldituko, maite dugun hori eta maite ditugun horien geriza izango gara. Bihotzez ikasten dugu, sendotasunez hitz egiten dugu. Beraz,
Aipatutako egoera krudela uzalatzeko, denoi dei egiten dizuegu kalera irtetera. Denoi dei egiten dizuegu zuen atxekimendua ematera, auzipetu horien eta azken finean herri honen alde. Eta azkenik, deialdia egiten dizuegu guztioi, datorren martxoaren 3an, ordu batetan eta Ondarroako Alamedatik aterata, Ondarroako Etxerat Elkarteak deitu eta Ondarroako Ezkerra Abertzaleak eta egin daigun bidi herri bilguneak babestutako manifestazioan parte hartzera. Momentu honetan dena behar dugu, denok behar zaituztegu. Gora zue! Gora! Eutzi bagatozeta!